Iruñan elkartu gara, maiatzaren 17an, Nakba egunaren astean, hemen egingo dugun manifestazio nazionala konbokatzeko eta Palestinari lotutako egoeraz hausnarketa batzuk plazaratzeko. Guztioak egun moduan, azken egunotan Israelek bere erasoak intentsifikatu egin ditu berriz ere. Intentsifikatu esaten dugu ez direlako momentu bakar batean ere eten, ez zuetena indarrean egon den bitartean, ez da bera existitzen den hamarkada guztietan zehar ere. De hecho, esaten dugu palestinarrak etengabeko nakba batean, hau da, etengabeko garbiketa etniko batean bizi direla, Israelgo entitate koloniala sortu zenetik. Eta, bueno, beraz, mahai gaineratu nahi dugu honen aurretik Euskal Herritik zer egitea dagokigun. Uste dugu egiteko hori ezin dugula egin instituzioei begira, mendebaldeko instituzioei begira, ez estatuei, ez gobernuei, ez nazioz gaindiko aparatuei. Izan ere, argiki erakutsi da ez dituztela inolako baldintza efektiborik hartu genozidioa geratzeko, eta gainera uste dugu ez dituztela hartuko Israelekin estuki loturik baitaude, hainbat harremanen bitartez eta hainbat interes partekatzen dituztelako. Hortaz, Euskal Herritik zer egin galderari proposatu nahi duguna, ez da zerbait berria, urteetan zehar Euskal Herrian landua izan den bide bat da, internazionalismotik, Palestinaren aldeko mugimendutik, eta badatza boikota egitean, boikotaren aldeko deia indartzean, eta Euskal Herritik Israelekin dauden harreman konplize guztiak, izan ekonomikoak, izan politikoak, zein kulturalak edo kirolarlokoak, baita militarrak ere, salatzea eta harreman horiek dituzten agenteak, enpresak, alderdiak, instituzioak eta salatzea, presionatzea eta konfrontatzea harremanak eten ditzaten. Hortaz, maiatzaren 17an Iruñako kaleak hartuko ditugu Palestinaren eta bere resistentziaren aldeko aldarriekin, Israelen kontra, bere konplizeen kontra, eta hurrengo asteetan boikota eta harreman hauen kontrako borrokak indartzeko deia egiten dut.